Morrasen ikastuk esan dako hiru gaiak, ez, ganaztona fiskazariatuko nazaian erantzuten, edo nire aipamen egiten. Jone musika etxearen inguruan, hor, ez dakit batzorran esan, baina nik hemen publikoki esan hau, publikoki guk argi eta garbi ikusten genuela hori udal honek zaukara abalarekin geratzeko ez genuela ikusten inungo arazorik. Eta horren frentxan, irakurri dezutena abal hori udaletxeko udaletxeak denegan hartu duela, baina nik hori argi eta garbi baita aipatu nuen azkenengo plenoan, ez dela entzun, jartzen du, entzun. Hori dena, bigarrena. Dena gara, zorrean eta galdetu dezakezute edozen gai, batzordean. Hori da, batzordean forjarako dira. Bi, Grupo San Juan. Baina ezuten nire gertuko gaia dela niretzako, ez? Grupo San Juaneko gaia. Hor gertatzen dena, ekobularreko proiektu bat dago, eta hor dago berrogei urtetan Grupo San Juanen ez da inungo irigintzako eskuduntzarik egin bertan, eta hor ikusi da behar bat, eta hor daude proiektu honen baitzan, hainbat gai hartuak hartzea gana, Piteriko eskultura pasa, eta bizkat Alfonso Jakin Zamargarren plaza hori, beste aurpegi bat ematea, ez? Eta hori da proiektuak bilatzen duena, eta egon gara bizilagun ezberdinekin bilerak egin dira, eta badakigu daukatela bizilagunen artean iritzi kontrajarriak. Eta ez da txantaila, guk esaten ari garela da, Jaun Andreok, guazen entzutera, guztiok hitz egiteko aukera izan dezatera, guztiek beraien iritzia guztienak dira onak, guztienak dira legitimoak, eta esaten diaguna da, beraien artean hitz egin dezatera. Eta daukagu beste bilera bat berriz, daukagu beraiekin, berriz bilera, beraiekin, behin da berriz biltzen ari gara. Eta dago, bizilagun talde batzuk, ez dutena gauza batzuk ondo ikusten, baita badaukagu, bazen jaso dugu baita beste bizilagun talde batzuen baita eskutitzak edo garrak esanez, bat aurrera egin dutela bai ala baita horrekin, orduan ikusten dugu hor, ikanik ezberdina dagoela, bizilagunen artean eta espero duguna da, guztien artean baita, akordio edo oinarrizko akordio batetara iritsi daiz. Eta udaletxe udal gobernu honek egin nahi duena da, berrogei urtetan Grupo San Juan egon dena guztiz hor agaztuta egin nahi dena da eskuduntza apropos bat.